Ez dugu biktimismoan erori nahi, baina agerikoa da Euskal Herriko gazteria independentistaren aurkako 12 urtetako mozkorraldi errepresiboak kalte izugarriak eragin dituela. Poliziaren jazarpen etengabea jasan behar izan dugu urte hauetan. Iesa, tortura, espetxea, dispertsioa, eta ebazpen honek behin-behineko estrategia baten aldaketa edo amaieran urrats bat izatea espero dugu. Guk sufritu egin dugun arren, prest gaude, gure alea mendekua baino justizian oinarrituko den etorkizun berri baten alde jartzeko. Denok irabazle izango garen etorkizun baten aldeko gure konpromisoa berretsi nahi dugu gaur hemen. Independentzia eta sozialismoa ditugu helburu. Militanteak ginen eta militanteak izaten jarraituko dugu. Baina gaur gutaz eta gure ideologiaz baino, etorkizunaz eta herritarren gehiengoaz borondatez hitz egingo genuke, gu berriaz.